Leku batzuetan denbora ez da pasatzen, eta beste batzuetan denbora gertatu egiten da. Halakoetan, egunero, ideia berriak sortzen dira, galderak bide berriak irekitzen dituzte, eta keinu batek ustez ezagutzen genuena eraldatzen du bapatean. Donostian, ekosistema paregabe bat edatzen ari da 2011-tik. Toki bat, plater beraren osagai bihurtu dituena, prestakuntza, berrikuntza, ikerketa eta ekintzailetza. Toki bat, gastronomia ulertzen duena, ezagutza, kultura eta etorkizun gisa. Pasioa, guretzat, lelo bizi-bizia da. Bikaintasuna berriz, egunero egiten den bidea. Eta konpromiso soziala, beste guztiari eusten dion oinarria. 360 graduko gastronomiarekin, Basque Culinary Center nazioarteko itsasargi bihurtu da. Hazten, zabaltzen, etengabe berrasmatzen ari den proiektu bat. Fakultatean, gradu bat eta 13 master ditugu, mundua elikatzeko modua eraldatuko duten profesionalak prestatzeko. GOE Gastronomy Open ekosistemen bat egiten dute talentuak, ezagutzak eta berrikuntzak. Hemen, elikadura zaporetsuagoa, osasungarriagoa, jasangarriagoa irudikatzen da, eta etorkizun gozo-gozoa prestatzen. Eda Drinks and Wine Campusen berriz, bultzada bat ematen diegu ardoari eta bestelako edariei. Prestakuntza, ikerketa, berrikuntza eta ekintzailetza eskaintzen dizkiogu indartzen, bilakatzen eta urrutira begiratzen ari den sektore bati. Gastronomia ez baita estatikoa, aldatu egiten da, aurrera egiten du, eraldatu egiten da. Eta ekosistema bizi horretan egun bakoitza aukera bat da oraindik existitzen ez dena sortzeko.